Euskadiko, Estatuko eta Ekonomia Arloko mundu mailako agintariak Guggenheim Museoan elkartu dira goizeko amarretan. Espainiako erregeak, gindos ministroak eta urkullu lehendakariak hartu dute hitza inaugurazio ekitaldian. Lehendakariak Euskadiren eredu ekonomikoa aldarrikatu du. Finantza espekulazioaren aurrean ekonomia produktiboa defendatu du eta azkundea eta enplegua bultzatzeko neurriak eskatu ditu. Benetako apustua eraginkorra, ekonomia suspertzeko politiken alde Bigarrenik, finantza erakundei eskaera. Laguntza publikoaren zati bat, itzul dezaten eta jasodutenaren dutenaren zati bat, kredituaren bitartez ekonomia koipesten erabil dezaten. Iruarrenik, Europa osoa enpleguaren erreskatean tematzea, bankuen erreskatean tematu den moduan. Erregeak ere enplegua jodu egungo erronka hundiena. Lograr la plena recuperación económica. y generar empleo. Queda todavía mucho por hacer. Luis de Guindos, economía ministro aquésandu, Gero eta Navarri aguadela crisia atzean ari direla euroguneko herriak. No estamos ante una recuperación en falso, como la que se produjo por ejemplo en el ejercicio 2011. Confianza eta itxaropena izateko arrazoiak va direla ministro ministroak, baña azkundea motela da, eta beraz, emplegua sortzeko, España ikustendu, Españiako gobernua kabiatutako erreformen bideari eustea.